Kaixo, nahi, bueno, gaur goizean probat egiten saiatu naiz, gaizki egin dut gauza bat, ontakeri bat, eta bueno, empeñatu naiz, eta orain saiatu naiz berriro, eta orain bai atera zaitu ondo. Tontakeri bat engatik, egin dut faliatu dut. Ba, bueno. Orduan, erakutsiko izuet, basikamente, nola egin deten edo zer egin deten zehazk. Bueno, sistema hau egiteko, lehenengo gauza egin behar dena da, social streaming aplikazioa irutze zaitelako hori dela erresena. Social streaming aplikazioa jun, bale? Eta hemen, bera jun, eta hemen dago peer-to-peer. Peer-to-peer URL-a sartzeko lekoa, bale? Orduan, behar dugu URL-a. Bale, hemen dago zuzeneko bat, orduan URL-a hau izango litzateke, eta hemen pegatuko dugu. Bale? Sartu. Hemen agertuko zaizkigu, bueno, agertuko zaizkigu gauzauek, bale? Eta hemen, jumbarko bainateke, pirtu bera. Interesgarria, onkasteria agertzen da, gaur ibiligala probatzen, eta WhatsApp agertzen da, eta Telegram agertzen da. Orduan pentsatzen dut, hoietatik ere sartu aldiala mezuak. Interesgarria ez nu ez da planteatuta. Bale, orduan, esan dugun bezala, pirtu bera jungo bainateke, bale? Eta hemen garrantzitsua, activate source, eri eman barko beniok, ez que nire pronuntzazia perfekzionatuet imperfecto izateko. Ordan, activate, bale? Eta agertuko zaigu lehi hau, garrantzitsua lehi hori agertza, ou, bueno, garrantzitsua lehi hori agertza, baino, orain, bueno, orain du. Aber funtzionatzen duen. Uste, espero ez baietz. Orduan, streaming chat dokable behar dugu, bale? Streaming chat dokable erekin, in behar duguna kopiatu hau. Ta, hemen, jumerga panel moldagarriak, navigatzelen panel personalizatuak, hemen jarriko dugu social stream. Bale? Hemen jarriko dugu aplikatu. Eta hau jarriko dugu hemen. Hor. Bale. Aplikatu. Bale. Eta orain feature chat behar dugu. Feature chat hemen sartuta dago, ez dakit berdinean. Feature chat hemen dago, bai berdina da, así que bale ondo goaz horrekin. Bueno, orain, bideoa ondo balego, ez balitz zuzeneko amoztu, porque zuzeneko amoztu dalako nago horrela egiten, txatean idatzitako mezuak agertuko liateke hemen. Orain, ja hori moztu inda orduan ezin dut mezu berririk idatzi, bueno, bi mezu hauek utzitut, orduan nago ekin ingoet. Bale, orduan, emango genioke ba mezuetako lehenengoari, eta gertuko litzateke. Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Kaixo laguna, zer modu zaudete? Eta itzen goben luke. Eta momentu batean, beste galdera bat egin goluke norbaitek, agian zehatzagoa. Eta da, kaixo ineko, erakutsiko zenidake OBS gantxilo zale Euskaldunon komunitatea sustatzeko erabiltzen? Eta nik esango nizuke, bai noski, orain hau eta beste egin dezakegu. Eta iruditzen zait dela formato bat super guai gelditzen dena, oso deigarri gelditzen dena gainera, eta orduan bereziki interesgarria dela galderak erantzuteko. Osea, tipo, egoteko horrela, eta jende, adibidez, norbait, ezakit, gai jakin batean aditua dana, edo da olako zerbait, eta jendea galderak egiten, eta zu erantzuten, eta orduan, pues, daukazu kamara jarrita, eta pues, sartze dituzu galderak eta erantzute dituz. Irutzen zait super, super guaia. Eta hori.
Nahi nun probatu, haber pirtu behin egin diteken errexe egiten da, oza, ez da, badere komplikatua. Lo uniko, Chromen funtzionatzen dula, eta gero dago Windowserako eta Macerako bertsio bat, Linuxerako ez dago, eta nik ez dakit, Chromeko, bueno, ez berez, Chromeko gehiarria, suposatzen da instalatu dezakezuela. Edo zein sistematan pentsatzen dut, baina hori. Baina inun probatu, haber, pirtuen konkretuki egin daiteken, eta bueno, ikusten duzuen ez, bai. Eta hori, grabatuta utzi nahi nun, pues, ikusten hau, ez, ba, pixka bat, pizteko ze hori, porque iruditzen zait formato honekin, jende asko egin ditezkela gauzak, haian ez ditunak planteatu orain arte, edo ez duna igual planteatu horrelako zerbait egitea, eta esan dezak, ei, pues nik honi bai ikusten diot, porque ni zerakit abokatua naiz, eta igual hartukoet, astean, edo, igual hilabetean, egun bat, ba, jendearen, herritarren zalantzak argitzeko. Edo ni naiz, ni zerakit. Arotza naiz, eta bira, pues, nahi dut, pues, dakit, arotza izateaz dakiana, esplikatu jendeari. Eta orduan, ez dakiz egunetan, juntatuko naiz, da jendea galdetuko izki galderak, esan nahi dut, horrelako gauzak pentsatzerakoan, askotan pentsatzen da, bideojoku zale, pertsona teknologizatuetan, da guzti hori. Eta irutzen zait, tresna hau konkretuki dala oso baliagarria, bestelako perfiletarako. Interesgarria irutzen zait tresna hau bereziki internet erabiltzen ez duen jendearentzako. Birtuen erabiltzeak dauka alde ekstra bat, nik ondo ulertu badet, eta da Fedibertxoko kontu bat daukanak teorian, euki beharko lukela aukera Birtuen idazteko, beraz, ez duzu zertan kontu berri bat sortu, adibidez Mastodoneko kontu balin baukazu idatzi zakezu. Pixel Fedeko kontu balin baukazu idatzi zakezu eta barrez, orduan hori alde bat ona, ba beste plataforma batzutan jendeari behartzen zaiolako kontua sortzera, eta igual ez dute nahi. Eta irutzen zait, hau dela, oso minimoekin egin daiteken zerbait, kamera bat, overlay bat, eta ez ez overlay ere behar. Kamera bat, hau sartzen diozu, social stream sartzen diozu, eta idazten dizuna, dijoa pantailara. Jasta. Albaitaritzari buruz. Sagarrak biltzeko garai oberenari buruz. Osa, edozeri buruz. Edozeri buruz. Jendeak galderak egin ditzaken edozein gai, erabili daiteken tarako. Eta oso interesgarri irutzen zait, zaletasunen inguruan saretzeko, azkenen galderak eta erantzunak bakarrik dira, ez da beste zerrez. Eta orain ja, ba, zuen esku. Ea honek lortzen duen ba, baten bat animatzea, eta jartza ba, bere zaletasun, ezagutza esparruari buruz hitz egiten, ezagutza partekatzen azkenean. Eta hori, ba, denok ikasten horrengandik, eta denon artean, pues, aizialdiaren edo zaletasunen euskal sarea zabalago eta nitzago egiten, ez? Eta hori, hau izan da guztia, eta hurrengo arte.